Joldik pixa egin du, bai amona, gau hartan berriro pixa egin nuen ohean. Konturatu gabe, nien naiz ohartzen, baina batzutan hori gertatzen zait. Esnatu eta maindireak bustita aurkitzen ditut. Ze lotxa. Eta egun horretan denak konturatu ziren. Maixabel izan zen alarma oihua bota zuena, ohe berean geundelako, eta denak isekaka, trufaka, burlaka. Eta besteengatik, tira, ez zitzaidan gehiegi axola. Baina Martin nire ikasgilakidea zen eta hori okerragoa zen, askoz ere okerragoa, ohean pixa egiten nuela lau haizeetara aldarrika zezakeelako ikastolan. Ez ezateko inori eskatu nion Martini, baina bai zera. Geroztik Martinek mehatxatu egiten nau, txantajea egiten dit. Ez dut uste hori salatzeko gauza izango denik, baina enaiz gehiegi fio. Horregatik, nigandik zerbait lortu nahi duenean ikastolakoei pixontxi bat naizela esango diela, oihu egiten dit. Irribarre txiki batez pixontxi marmarka esan eta nahikoa da ni bere esanetara makurtzeko. Ze lotxa. Eskolakidek hori jakingo dutela pentsatxe hutsak lotxa egin dauzten nau. Eta hori, amona, ez dut nahi, inola ere ez. Gainera orain iaia ez zait inoiz gertatzen hori. Baina Martinek mehatxu hori botatzen jarraitzen du, eta nik bada ez bada. Gelako guztiei pixontxi bat aizela esango zienat. Atzo ere hori bota zinan. Iribarreark ura gogorarazin nahi zidan. Batzuetan, gauez, ohean pixa egiten dudala, ez ahazteko.